Gure ekonomiaren etorkizuna, lurraldearen garapen ekonomikorako erronkak eta aukerak izena du udako ikastaro honek. Eta ez da kasualidadea izenburu hori izatea, ekonomia eta etorkizuna, horiek direlako Gipuzkoako Foru Aldundiaren bi ardatz nagusiak. Sinesten dugu, gure lurraldearen eta Gipuzkoaren ongizatea garapen eta lehiakortasun ekonomikoaren bitartez bakarrik lor daitekeela. Gure ekonomiaren garapena dela, bitarteko nagusia, gure helburu nagusia lortzeko. Alegia, Gipuzkoar guztiok ahalik eta ondoen, oparoen eta asebeteen bizitzeko. Ez edozein preziotan, ez edozein modutan, sozialki arduratsu eta solidario izanez baizik. Sozialki ere lehiakor izanez alegia. Eta horregatik dugu gure hortzimugan amets lorgarri hori. Gipuzkoa gizarte desberdintasun txikieneko munduko lurraldetako bat izatea. Izan ere, sinesten dugu gizarte baten benetako garapena eta aurrerabidea lortzeko, benetako ongizatea bultzatzeko, ezinbestekoa dela garapen ekonomikoa eta sozial batera joatea. Y estamos también plenamente convencidos de que nuestro futuro solo lo podemos y debemos construir nosotros mismos, de que en este mundo tan acelerado, cambiante e incierto, hoy es más necesario que nunca que asumamos nosotros y nosotras la responsabilidad de encauzar nuestro propio futuro. Porque, en efecto, cuando en nuestro entorno, en Euskadi, en Europa y en el mundo, se están produciendo profundas y rápidas transformaciones, es preciso que los guipuzcoanos y las guipuzcoanas actuemos con lucidez y presteza, para que el bienestar actual no nos nuble la mirada hacia los retos y dificultades que se nos presentan cara al futuro. Por todo ello, hemos querido plantear este curso como un foro de reflexión y debate compartido acerca de la economía y el futuro. Y si me permiten, quiero hacer mi pequeña aportación ante ustedes exponiéndoles la visión económica de la Diputación Foral de Gipuzkoa de cara al futuro. Duela 2 urte, hauteskundeak irabazi eta foru gobernura iritsi ginenean, lehentasun nagusi bat jarri genuen. Gipuzkoako suspertze ekonomikoari laguntzea. Alegia, krisi ekonomikoa aurre egin eta lurraldearen garapen ekonomikoa bultzatzea. Eta horretarako foru erakunde publiko guztia eginkizun horretara bideratu genuen. Enpresengana gerturatuz, krisiaren ondorioz gizarte bazterkeriera ero daitezkeen pertsonak lan merkatura sartzeko programak martxan jarriz, ekintzaileei lagunduz, eragile ekonomikoen elkarlana sustatuz, eta hori guztia egin ahal izateko, ohiko politiken eta politikez gain, ekonomia suspertzeko plan berezi bat ere martxan jarri genuen urtero 40 milioi eurotakoa. Ekonomia suspertzeko planak, aldi honetan, ia 3.000 enpresa eta zentrori eman die babesa, beren proiektuak inbertsioak gauzatu eta lehiakortasunean eta berrikuntzan aurrerapausoak emateko. 400 enpresa berri baino gehiagoren sorrera ere bultzatu dugu. 2 urte pasata, emaitzak ikusten ari gara. Gipuzkoa eta gipuzkoarrak duela 2 urte baino hobeto gaude. Hala dio egin berri dugun ikerketa soziologikoan, 10 gipuzkoarretik 6 lurraldea krisitik ateratzen ari dela baieztatzen dutenean. 9 enpresatik 10ek berriz zera diote, beren merkatuak normaltasunera bultzatzen eta bueltatzen ari direla eta susperraldian daudela. Hori guztia ez da guri esker bakarrik, baina guk ere gure ekarpena egin dugu. Barne produktu gordina 3%tik gora ari da hazten. Langabezi tasa 10%tik jaitsi da. Gini indizeak desberdintasun txikiagoak erakusten dizkigu. Aurrera begirako aurrerapenak ere bide honean doaz. Eta lanean jarraituko dugu hala izan dadin. Industriaren lehiakortasun eta aktibitatea sendotuz eta bultzatuz, batetik. Eta zailtasun gehien dituzten pertsonen gizarteratzeko estrategiak martxan jarriz, lanpostu berrien sorrera eragin nahi dugu baita ere. Gure aurrikuspenean, horren arabera, giza horretan 8% langabezi tasa jaitsi daiteke legealdi honetan 2019 bitartean. Baina ez da nahikoa. Guretzat ez da nahikoa. Denon artean, denon lanari eta esfortzuari esker, eta testuinguruak ere lagunduta lortuko dugu
krisiaren txarrenari nahiko ondo eutxi, alde batetik, eta ekaitzaren osteko baraialditxo eguzki printzekin hauekin goxatzea. Kontxako paisaje eder hori, eta honi begiratzen badiogu, badian patxada eta lasaitasuna dugu, eta ez da gutxi. Goza ezagun, merezi dugu. Baina jakin badakigu, kanpoan urak eta korronteak mugituta daudela, haizeak aldakorrak direla. Aspaldi, kantatu zuen Xabier Eletek eta Lourdes Iriondok, itsasoan urak handi dire. Eta begiratu besterik ez dago Atlantikora, Pazifikora edo Mediterraneora horretaz inoiz baino gehiago jabetzeko. Eta herri ordezkarion egitekoa ezin daiteke mugatu badiak uretan lasai murgiltzeko baldintzak eta aukerak jartzera bakarrik. Kanpoko ur zakar eta korronte aldakorretan murgiltzeko aukerak sortzeko ere lan egin beharrean gaude. Badian urak zakartzen direnerako prest egoteko eta ur handiagotan ere igeri egiten ikasteko. Kanpoan badugu zer ikasi eta nori begiratu. Eta horretarako ere bada ikastoro hau. Kanpoan hobekien igeri egiten dutenengandik ikasteko. Gure oraingo lehiakortasun ekonomikoa ez da nahikoa etorkizuneko ongizatea bermatzeko. Baina gure egungo lehiakortasun ekonomikoa da etorkizuneko Gipuzkoako ongizatea berma dezakeen oinarri bakarra. Horregatik, gure lurraldeko enpresen eta industriaren eguneroko erronkei erantzuten laguntzen ari gara Gipuzkoako Foru Aldundian. Egungo lehiakortasuna indartzen jarraitzeko egunero. Baina horrekin batera, etorkizuneko ekonomia eta lehiakortasuna bermatzeko zutabeak eraikitzen ari gara. Enpresa munduan, krisi edo zailtasun egoera batean sartzen denean enpresa bat, bere biziraupena eta etorkizuna bermatu nahi ditu. Zer egiten du? Merkatu berrien bila hasi, produktu eta zerbitzuak diversifikatu, erakundearen antolakuntza transformatu, aliantza berriak bilatu, teknologia berrietan inbertitu, berrikuntzan sakondu. Enpresak aurrera egingo badu, eta ondorioz enpresak aberastasuna eta ongizatea sortuko badu, ezinbestean baldintza berrietara egokitu beharra dauka. 11 adibide eta esperientzia eredugarri ditugu horrenak Gipuzkoan. Eta badugu denok zer ikasi. Politikaren eta erakunde publikoen eremua ere, baldintza berri eta transformazio sakonean dago egun. Ez gurean bakarrik, baizik eta mendebalde guztian. Gizartearen aldaketa estruktural handiekin, gure herri erakundeak ere egokitu beharrean daude, pertsonen egungo beharrei erantzuteko, ez ezik, etorkizuneko funtzioak ere bete ahal izateko. Eta erronka handia da. Eta erantzunak zailak, baina ezin gara badian lasai igerian gelditu. Enpresek egiten dutenetik ikasiz eta herri erakundeak egungo eta geroko baldintzetara egokitu nahian, biharrari begiratu eta ekimen zabal bat jarri dugu martxan, etorkizuna eraikiz. Ez da ohiko programa edo plan bat, baizik eta etorkizuneko erronkei aurre hartu, erantzuna eman eta horretarako Foru Aldundia transformatu nahi duten ekimen zabal eta anbiziotsua da etorkizuna eraikiz. Ez gaitezen engainatu. Aurrera begira Gipuzkoarrok benetan ditugun erronka potoloak ez dira hondakinen kudeatzea edo errepideen bide sariak ezartzea bakarrik. Gure ongizaterako baldintza eta aldagai handiei garaiz eta ondo erantzutea da Gipuzkoarrok orain ditugun erronka nagusiak. Alegia, gure enpresen lehiakortasunerako beharrezko diren transformazioak gauzatzea. Gure gizartearen zahartzeari ikuspegi integralarekin erantzutea. Gizon eta emakumeen berdintasunean sakontzea. Pertsonen garapen osorako konziliazio politikak sustatzea. Jaiotza tasak handitzea. Kalitatezko enplegua sortzea. Gure hizkuntza bultzatzea. Gure identitate eta kultura garatzea. Hezkuntza eta formazioan sakontzea. Talentua sortu eta erakartzea. Desberdintasun sozialak jaisteko gizarte politikak sustatzea. Bazterkeria egoerak gutxitzea. Horiek dira etorkizuneko benetako erronkak, eta horiei erantzuteko ari gara lanean eta elkarlanean.
Lurraldeko erakunde publiko, jakintza sare, enpresa, gizarte zibil eta herritarrak elkarrekin etorkizun hori lantzen ari gara. Elkarlanean bakarrik, alegia auzolanean, gure tradizioan, Gipuzkoarron ADN-ko balio horietan oinarrituta bakarrik egin dezakegu aurrera. Zilegi eta beharrezko diren ikuspegi eta iritzi ezberdinak modu demokratikoan bideratuz eta horretarako beharrezkoa den kultura politiko berrian sakonduz. Ekonomiaren ikuspegitik, elkarlan hori gauzatzeko eremu berriak sortu behar ditugu lurraldean. Eragile, enpresa eta erakundeok proiektu berritzailea gauzatu eta sustatzeko guneak behar ditugu. Eta hori egin behar dugu, gainera, gune ekonomia ehunaren gaitasunak, ezagutza eta aukerak modu ausartean eta adimentsuan baliatuz. Con esa reflexión como punto de partida, venimos trabajando en el diseño de 5 centros de referencia que puedan actuar de catalizadores de dicha cooperación, porque solamente de esta manera podemos fortalecer nuestra industria en sectores de enorme potencial futuro y generar también nuevos sectores. Por ejemplo, ligado a las industrias 4.0, estamos trabajando en un centro de ciberseguridad que sirva para incrementar la competitividad de nuestras pymes industriales. En el campo del almacenamiento de energía y la movilidad sostenible, contamos con bases muy firmes para desarrollar una industria fuerte. Y ahí también impulsaremos un centro de referencia para impulsar la innovación y la investigación. Asimismo, en el sector de las biociencias y de la salud, en Pasaia contaremos con un centro avanzado de atención a la vejez y a la dependencia. Contará con un enfoque orientado a la experimentación y a las nuevas empresas. Guipúzcoa también es uno de los núcleos más importantes de Europa en el ámbito de la gastronomía. Estamos trabajando para crear un centro que fomente el desarrollo de la tecnología digital orientada a este nicho. Por último, en el ámbito audiovisual, nuestro territorio requiere de un espacio especialmente orientado a la creación de contenidos en euskera, en una sociedad en la que los entornos multipantalla son ya una absoluta realidad. Etorkizuna baikotasunez eta ilusioz ikusten dut. Gipuzkoaren bilakaraz ekonomikoa eta soziala optimismoaren lente bana dira geroari begiratzeko nire betaurrekoetan. Ez nuke nahi, eztabaida edo inertzia zaharren keak lurruntzerik, ez da kanpoko foko potenteen argiak itxutzerik ere. Gipuzkoak etorkizun oparua du nire ustez, benetan sinesten dut nik horretan. Eta foro hau horren adibide handia da. Gizarteko, ekonomiako, unibertsitateko eta herri erakundetako ordezkariak eta herritarrak elkarrekin gure geroa eraikitzeko ikasten eta eztabaidatzen. Kanpoko puntakoenengandik esperientzia onena jasoz eta gureak kanpora proiektatuz. Benetan harro egon gaitezke hemen dagoen indar, borondate eta ezagutzarekin. Mila esker denoi eta bereziki ponente gisa ikastaro honetan parte hartuko duzuen Michael Grove, Paolo Rosso, Luke Hameker, Jerker Johnson, Christoph Reis-Schmidt, Roberto Di Meglio, Bernard de Potter, Paolo Francesco Ausiello eta Ainhoa Aizpuruari. Etorkizuna gure esku dago, etorkizuneko lurraldearen ongizatea gure esku dago, eta elkarrekin eraiki dezagun gu guztiok. Eskerrik asko.